Arratsaldeko 6:08 gaur emango zaio hasiera binakako B serie txapelketako final laurdenetako ligaiskako bosgarren jardunaldiari. Gogora ezagun sailkapena lehenik eta behin nola dagoen bosgarren jardunaldi honetara arte, jada batzuk garaipenak pilatzen ari dira, beste batzuri gehiago kostatzen ari zaie. Lider dira 4-4 irabazita Dario eta Loza, bigarren Murua eta Gabirondo 3 punturekin. 3 punturekin dira baita ere Amiano eta Eskiroz, 2 puntu dituzte hurrenez hurren Peña Salaberri eta Salaberria Gaskue bikoteek. Puntu banarekin dira Zubizar eta Aranguren eta Senar Ugartemendia, eta oraindik punturik batu gabe Rekalde eta Bikuña. Jardunaldiari gaur emango zaio hasiera Munitibarren eta igandean amaituko da Lekeitioko Santi Brouar pilotalekuan. Gaur Munitibarren Egigurenek jokatuko du Darioren lekuan, nonbait ezkaraikoak arazoren bat edo badu, eta ondorioz ez du gaur Munitibarrera bertaratzerik izango, eta bere ordez esan bezala Julen Egiguren izango da, eta aurkari Amiano eta Eskiroz izango dituzte. Hemen Amiano eta Eskiroz ikusten ditute favorito, Amiano jokoan da, eta atzean Loza bermea ematen ari bada ere aurreko norgehiagoketan esango nuke Darioren laguntza funtsezkoa izan dela. Askotan atera ditu babak heltzetik eta zenbaitetan Lozari partidako uneak zaildu zaizkionean eta txakalaldiak izan dituenean horri izan du beti laguntzeko. Egigurenek ez dauka horretarako doaia edo, hau da, atzelariari horren beste laguntzeko, eta horregatik Amiano eta Eskiroz hartuko ditut favorito. Atzean Josuk berme handia ematen du, eta Lozak baino gehiago, eta aurrean hori Amianok baliatu dezake, ez? Behar bada Lozak kargatzen saiatuko dira noski, Amianok horretarako hala ere baduelako, eta horregatik Amiano eta Eskiroz favorito. Gaur ere, eta norgehiagoka honen analisia izango dugu, Zubizarreta eta Aranguren Rekalde eta Bikuñaren aurka, Rekaldek eta Bikuñak bai edo bai irabazi beharra daukate, oso dinamika txarrean hasi dute txapelketa, 4-4 galdu dituzte, eta Zubizarreta eta Aranguren irtengo dira hemen favorito, pixkanaka goraka datorren bikotea da. Arangureni lehen 2 partidetan batez ere asko kostazitzaion, ez zuen norgehiagokan zehar erregulartasuna bilatzerik izan, pilota dezente galdu zituen, garbi xamarrak, eta horren ondorio Zubizarretak ere ez zuen bere maila ematerik izan, baina ikusiten zen sartzen zenean, Iraitz Zubizarreta jokoan sartzeko beta izan duenetan, jokoan dagoela Ataundarra, eta aldiz guztiz kontrakoa da Rekalde eta Bikuñaren egoera, erabat amildegian sartuta daude, eta gaurkoan sokari apur bat gehiago eustea izango dute xede, galdu ezkero bigarren itzulian ia partida guztiak irabaztera derrigortuta baileudeke. Atzean, Bikuña eta Arangurenen artean teoria mailan behintzat Bikuñak nagusitu beharko luke kolpez, baina Aranguren atzelari sendoa da, gogorra, airez eta baliabide handiak dituena, eta hor behar bada kostai ezaioke gehiago, ez? Rekaldek aurrean Iraitz saiestu behar du eta jokatzen dionean abiadurarekin eta oinetara jokatu beharra dauka, gero abaguneak edukitzeko, baina Zubizarreta eta Aranguren ikusten ditut hemen favorito. Larun batean Donostiako Atano 3. pilotalekuan, hau da, bihar Senar eta Ugartemendia Murua eta Gabirondoren aurka izango dira. Hemen Senar eta Ugartemendia ikusten ditute favorito, naiz eta azken partida hauetan dinamika txarrean sartu diren hauek ere, batez ere Gorka Ugartemendiak atzean ezin izan duelako nagusitu, eta horren ondorio Senarri ere aurrean abaguneak murriztu zaizkiolako eta eskuinez luzatzeko eta hainbesteko beta ere ez duelako izan. Eta, biharko partidan iruditzen zait atzean indarrak berdinduta izango direla, 2 jotzaile dira, baina era berean erregulartasuna edukitzea kostatzen zaien 2 atzelari, gazte, Ugartemendia eta Gabirondo, eta aurrean berriz, behar bada, B serie mailan azken urte honetan gorakada nabarmenena eman duten 2 pilotari, eta oraindik ere are gorago joan daitezkela demostratzen ari diren 2 pilotari, Senar eta Murua. Aurreko lehia hori interesgarria izango da, biek ala biek Senar pilotari luzeagoa da, baina
aurrean ere teknikoki azken urteetan ezkergantxoa eta batez ere bikain findu dituela ikusi dugu, eta Ander Murua ere finari da, defentsan asko hobetu du, erasoko pilotak ongi luzatzen dabil, tanto amaitzerako garaian ere erraztasunarekin, eta, naiz eta Senar eta Ugartemendia ikusten ditudan favorito behar bada Gorkak Arkaiz dominatu dezakeelako atzean, argi Murua eta Gabirondorekin. Eta igandean amaitzeko Peña eta Salaberria eta Gaskueren aurka izango dira Lekeitioko Santi Brauar pilotalekuan, joan den astean Salaberri erabat okertu, pena izan zen, partida oroar oso bideratua izan baitzuten, Peñak eta Salaberrik, batez ere Jonander Peñak egin zuen partida ikusgarrian, nik uste pixkanaka ikusten ari dela jokoan dagoela eta konfiantzaz ere hobeto dagoela Jonander Peña, txapelketa hasieran apur bat kosta egin zitzaion hori, eta, atzean leia polita izango da, Salaberri eta Gaskue, biak ez pilotari luzeak, baina frontis erdian pilota asko gaiztotzen duten pilotariak, aurrean Peñak batez ere desberdintasuna markatu behar dauzka, abiaduraz eta Salaberria baino gehiago da, egia da ezin dizkiola Salaberriari agoko zuloan pilotak utzi aurrekoan korakada nabarmena eman baitzuen, Nafarroarenan oso erraz irabazi zieten, Senar eta Ugartemendiari 6an utzi zituzten pentsa, eta horrek esan nahi du Salaberria eta Gasku ere pixkanaka gora datorren bikotea dela, baina Peña eta Salaberri ikusten ditut favorito. Hauxe beraz, asteburu honetako menua, gaur gogoratu Zubizarretak eta Arangurenek Rekalde eta Bikuñaren aurka zaian jokatuko duten norgehiagokaren analizi ingo dugula.